الحرية بالصحراء ندور استغلالي اليوم ندار الحرية بالصحراء ندور استغلالي اليوم ندور الحرية بالصحراء ندور استغلالي Garrasia Saharatik. Mila 1965 Espainiak Sahara utzi zuenean, Arias Navarroren gobernuak Saharako herriari kanpoko erasoetatik babestuko zuen hitza eman zion. Baina 2 aste geroago, gobernuak berak 3 aldeko ituna sinatu zuen Madrilen, Maroko eta Mauritaniarekin. 2 herri hauek bidea libre zeukaten Sahara okupatzeko. Espainiako tropak ezagutzen genituen, baina bapatean beste tropa batzuk etorri ziren inbaditzera, guretzat ez ezagunak. Fosforo zuriz eta napalez bombardatu zituzten. Marokok martxa berdea egin zuen. Frente Polisarioak armak hartu behar izan zituen erasoei aurre egiteko. Familiak gerratik zaintzeko berriz eta Aljeriaren laguntzari esker Tinduf inguruko errefuxiatuen kanpamentuetan babestu ziren. Jendeak mugarantz jo zuen. Une hartan gure lurraz jabetzeko irrika ez zuen herrialde bakar bat zegoen, eta hango mugarantz jo zuten. Besoak zabalik hartu gintuzten. Gainera, inbazio militarretik eta gerratik iesi gindoa zen guztiok. Jendea triste zegoen, negarrez. Ez zekiten ura zergatik gertatzen zen. Ez zuten ulertzen. Guk geure armada antolatu behar genuen, geure unitateak, eta aldi berean zibilak babestu. Gerratik iesi zihoazen zibilentzako babes eraginkorra eratu. Eta jakina, gure lurreko hiri nagusiak hartu zituzten tropei eraso ere bai. Sahara herri txikia zela pentsatu zuten, armarik gabe zegoela, babesik gabe, eta inbazioari ezingo ziola eutsi. 2 estatu ziren, armada onak zeuzkaten, ondo prestatuak, eta kanpoko laguntza. Ezustekoa izan zen denentzat, baina Saharako herria ondo irten zen hartatik. Antolatu eta eutsi egin zien. Aljeriak bere lurraldearen babesa eskaini zigun, bere elkartasuna, eta han antolatu genituen kanpamentuak borrokan jarraitzeko. Nazio Batuen ebazpenak, Afrikar Batasunarenak, Europako Batasunarenak, alferrekoak izan dira denak. Nazioarteko erakundeenak, itzalandiko pertsonaienak, denak alferrekoak. Nazioarteko legeek ez daukate ezelako indarrik. Marokoko monarkia absolutistak kanpoan indar handiko lagunak dauzkalako, adibidez Frantzia, Espainia eta Estatu Batuak.
Antonio Montoro borondatezko lankidea da. Mundu bat gobernuz kanpoko erakundearekin egiten du lan. Errefuxiatu Sahararrekin bizi da Algeriako kanpamentuetan eta herri honek gerra hasi zenetik egin duen antolatze lan bikaina goraipatzen du. Alde batetik irteera antolatu zuten ebakuazioa, eta bestetik Marokoko eta Mauritaniako armaden kontrako gerra. Errefuxiatuen kanpamentuak ere antolatu zituzten, oinarrizko taldeak osasunerako, hezkuntzarako. Horri guzti horri esker larrialdiak ez zuen hondamendia ekarri, beste kasu askotan gertatu den bezala. Maria, emakume sahararra da. Egunero lehiatzen da bere herriaren bizimodua hobetzeko basamortuan. Ikaragarrizko giro gogorrak orabera, etengabe egiten du lan bere seme-alabei etorkizun hobea eskaintzeko. Bere itxaropenak azaltzen dizkigu, kanpamentuetan 30 urte latz igaro ondoren. Errefuxiatuen bizimodua gogorra da hemen. Ez daukagu askatasunik. Ezin gaitezke seme-alabekin parkera edo nahi dugun lekura irten. Ezin dizkiegu beste toki batzuk erakutsi. Ez dagoelako horretarako aukerarik. Eta hitzez azaldu ezin diren beste gauza asko daude. Gauza asko daukagu bihotzean eta buruan. Baina ezin ditugu hitzez azaldu. Hemengo ume askok ez dute Sahara inoiz ikusi, baina arekin egiten dute amets, eta ondo ezagutzen dute. Kanpamentuetan giro hori nabaritzen da. Jendea oraindik zain balego bezala. Eta eutxiko aldiote espiritu horri, itxaropen horri. Hau behin-behinekoa dela, ez direla betiko geratuko. Eta egunen batean euren herrira itzultzeko lana egin behar dutela. Lurralde askatuak, Errepublika Arabiar Sahararreko erdi ingurua dira. Ekialdeko lurrak, itsasora irteerarik gabe. Eskualde hau, fronte polisarioaren administraziopean dago, eta sueten iraunkorra dago bertan, Nazio Batuetako behatzaileak heldu zirenetik, 1991an. Errepublika Arabiar Saharar Demokratikoa, Afrikar Batasunak eta mundu guztiko 46 herrialdek aintzatetsi dute. Baina Nazio Batuek ez, Estatu Arabiarren Ligak eta Europako Batasunak ere ez. Eremu zabalauetan, abeltzain Saharar nomadak libre bizi dira. Alboan ikaragarrizko esia daukate, Marokoko armadak eraikia, Saharako herria okupatu eta zapaltzeko. Hementxe aurkitu dugu Mulai, nomadak astea, itzal txarreko esi horren inguruan zaintzen ditu bereak. Harrigarria bat dirudi ere, Europako prentsak eta erakundeek esi lotxagarri honen aipamenik ere ia ez dute egiten. Mulaik bere iritziak azaldu dizkigu. Marokoarrak orain ez daudela hurbil esan du. Baina haien gandik ez duela gauza honik espero. Bakerik ez dela egongo, seguru asko gerra ekarriko dutela, seguru asko gerra egongo dela dio.
Mendebaldeko Sahara minaz josita dago. Lurralde osoa. Armak negozio ona dira, eta horren oroigarriak non nahi aurkituko ditugu. Zoritxarrez, historian zehar lurralde honen ardura izan duten herrialdeek zuzeneko zerikusia daukate indar okupatzaileen neurrigabeko berrarmatzean. Es evidente que ha habido armas españolas. Espainiako armak dauzkate. Argi dago. Espainiak Marokori saldutako armak. Eta hori ez da gauza berria. Oraintsu, Espainiak 1200 blindatu saldu dizkio. Beraz, tratu horiek iraun diraute, zoritxarrez. Joludik, gure gidariak, Gerra Museoa ikustera gonbidatu gaitu, gerrak lurralde honetan izan duen eragina hobeto ulertzeko. Hauxe da, Gerra Museoaren ateetan gaude. Hauek guztiak, gerran erabiltzen diren materialak dira. Tankeen kontrako minak, pertsonen kontrakoak eta bar. Honelakoak jendea igarotzen den lekuetan jartzen dira, zuaitz inguruetan eta bar. Hemendik aria lotzen zaio, eta oinez doanak ariari tiratukeran mina lehertu egiten da. Material hauek guztiak Marokoko soldaduenak dira. Mina asko jarri dituzte Saharako lurraldean. Espainiako material askorik ez dago, baina gauza batzuk badaude. Espainiak parte hartze dinamikoagoa, biziagoa, zuzenagoa eta zintzoagoa izan behar luke. Nazio Batuen ebazpenak zehatz indarrean jartzeko eskatuz. Mortero espainiarrak, markinan eginak. 1984an. Hau arriskutsua da. Gero, beste material hauek ere badauzkagu. Metrailadoreak, kamioiak, tankeak, minak. Eta soldaduak. 120.000 soldadu inguru daude esian. Base militar bakoitzean material hau guztia daukate. Mota guztietakoak, txikiagoak, handiagoak. Esiak 2720 kilometroko luzera dauka. Marokoren espantsio politikari laguntzeko eraiki zuten eta lurraldea indarrean okupatzeko. Berez, Marokorena sekula izan ez den lurraldea. Tifaritin, bidaiariak, erregai eta hornigaiak erosteko aukera izango du. Merkatari, abeltzain eta bidaiariak onaxe etortzen dira negozioak egiteko, osasun zerbitzuetarako eta eskolara joateko. Jakin badakigu, Sahararen artean emakumeak itzal handia daukala. Horregatik, familia bereko 3 belaunalditakoekin hitz egin dugu. Nik Saharar gaztea izanik, Sahara burujabea ikusi nahi nuke. Ez autonomia duna, Marokok nahi duen bezala, benetan burujabea baizik. Geure lurraldean duintasunez bizi ahal izateko. Emakumeok zailtasun handiak izan ditugu. Gerra aurretik ez genuen honelakorik izaten. Gerrarekin batera, arazo guztiak sortu ziren. Eta inoiz egin gabeko gauzak egiten ikasi behar izan genuen. Lubakiak, adreiluak, ospitaleak eta eskolak.
Emakumeok gure arbasoen gandik datorkigun indarra daukagu. Gizonekin lubakietan egoteko gauza ere bagara. Gure askatasunari eusten diogu, eta inoren oinpean ez dugu egon nahi. Libre bizi nahi dugu. بغيتك ما زلت صغير Sidak Nayem, fronte polisarioko buru militarra da bigarren eskualdeko bigarren destakamenduan. Gurekin hitz egitea onartu du bere zergina azaltzeko gatazka honetan eta eskualdeko administrazioan. Hemen militarrok zain egon behar dugu beti. Zain, baina adi. Eta aginduren bat hartzen dugunean, gertu gaude edo zertarako. Oraingoz, zaintzea tokatzen zaigu. Inguruak zaindu behar ditugu. Gure armak beti gertu dauzkagula. Beste hitz batzuekin esateko, gerrarako prestatuta egon behar dugu beti. Ekintza terrorista bat ere ez dugu egin. Ez atentaturik inoren bizitzaren edo segurtasunaren kontra. Baina bapatean, gauetik goizera, gure herriaren, gure gizartearen moldaketa prozesua eten egin zen, nazioarteko legeak apurtuz. Harrezkero beste batzuen bideetatik ibiltzera behartu nahi izan gaituzte. Lurralde okupatuetako zibilek asko sufritu behar dute. Bizimodu latza daukate. Marokoarrek inbaditu gintuztenetik, hango herritarrak oso gaizki daude. Torturatu egiten dituzte, kartzelara eraman, era guztietako gehiegikeriak jasan behar dituzte. Errepublika Sahararrak ekintzara joateko agintzen badigu, horixe egingo dugu. Lars Björk kazetari suediarra da. Mendebaldeko Sahara ondo ezagutzen du. Stockholmen bizi da, baina sarri bisitatzen ditu Algeriako errefuxiatu Sahararren kanpamenduak. Iaz, Lars bota egin zuten Aiundik, Mendebaldeko Saharako hiri nagusitik. Bere delitua, han giza eskubideak ia egunero nola urratzen diren aztertu nahi izatea. Informatzaileak dauzkate, salatariak, dena delakoak. Poliziak ere egongo ziren behar bada kaleiantzitan. Eta ikusi egin ninduten. Halako lekuetan poliziak ezagutzea zaila da, kaleiantzitan egoten direlako gehienak. Poliziarik ez dagoela pentsatzen duzu, baina badaude. Bota egingo nindutela esan zidaten. Aiungo agintariak, prefektua zela uste dut, ni botatzeko erabakia hartu zuen. Egoera hura kezkagarria zen. Ez zen bat ere erosoa niretzat.
Eta honena, Marokotik alde egitea izango zela pentsatu nuen. Lars, kazetari independentea da, giza eskubideen aldeko borrokan tradizio handiko herri batekoa. Larsek argita garbi salatzen du Marokoko erregeak lurralde okupatu guztietan ezarri duen salbuespen egoera. Marokoren lurralde osotasuna zalantzan jartzea debekatuta dago, legez debekatuta. Legez debekatuta dago erregea edo monarkia zalantzan jartzea. Legearen kontrakoa da errepublikaren alde egitea. Adierazpen askatasuna oso mugatua dago. Mendebaldeko Saharara heltzeko, Marokok okupatutako lurraldera, Kanarietaraino joan behar dugu eta han hegazkina hartu, Dagra hirira joateko. Europako Batasuneko oparotasuna eta kontsumismoa utzi eta kazetariak ongi etorriak ez diren eskualde batera joango gara. Hegazkinera bidean goazela, ingurura begiratzea besterik ez daukagu, inguru estrategiko batean gaudela konturatzeko. Espainiako armadak gauta egun zaintzen du lehorretik, airetik eta itsasotik. Orain hasi eta gure lana amaitu arte, gorde-gordeka ibili beharko dugu. Turista bitxi nostalgikoak izango gara. Espainiako azken kolonia izan zena ezagutu nahi dugu. Ordubeteko hegaldia da. Hegazkin txikian, arrantza alorreko bi enpresaburu eta Sahara zeharkatzeko abenturari ekin nahi dioten 5 turista. Terminalera heltzean, okupazioaren lehen simboloa, Marokoko bandera. Orain, aduanatik igaro behar dugu, kamera itzaltzeko ordua heldu da. Lurralde okupatuetan, simbolo saharar gehienak debekatuta daude eta autodeterminazioaren aldea agertzea legez kontrakoa da. Poliziaren gogorkeria eta bidegabeko zigorrak gorabera, Dagrako giza eskubideen aldeko ekintzaileek eta oroar saharar guztiek modu baketsuan protestatzen jarraitzen dute. Dagrako eliza, kolonia espainiarraren azken azternetako bata. Hantxe, beharrezten begiradetatik ezkutuan, Mohamedekin hitz egiteko aukera daukagu. Ekintzaile saharar veteranoa da, eta hirian etengabe gertatzen diren tortura eta tratutxarrak salatu nahi ditu. Sarritan norbait atxilotu, jipoitu eta 24 ordu baino lehenago askatzen dute. Zabortegira botatzen dute. Orain ez zaituzte kartzelan sartzen. Atxilotu, 24 orduan jipoitu eta zabortegira botatzen zaituzte. Horrelaxe egiten dute eta jendea beldurrez dago. Gauzarik larriena bortxaketarena izaten da. Badakite sahararrok oso arroak garela, eta norbait guztiz ondatzeko prakak erantzi eta poliziek bortxatu egiten dute. Gero kalean beti barrezka igarotzen dira haren albotik. Azkenean, gehiago ezin jasan eta mutilek mendira ies egiten dute. Espainiak abantaila handiak lortu ditu Marokorekin. Arrantza arloan eta beste arlo askotan. Horren errudun nagusia, horretan gehien irabazi duena alderdi sozialista izan da. Moratino zibilida beti aurretik, kanpo arazoetako ministroa. Muga guztiak gainditu ditu. Enuke gogorregia izan nahi, baina egia da.
Arrantza akordioek bete-betean urratzen dute nazioarteko zuzenbidea. Europar Batasunak akordioa sinatu duelako Marokorekin, eta akordioan Saharari dagozkion urak sartu dituzte. Saharako arrantzatokia sartu dute, baina lurralde hau oraindik auzitan dago. Nazio Batuetan ez da behin betiko erabakirik hartu. Beraz, hemengo baliabideen esplotazioa Nazio Batuek esan duten bezalaxe, legezkanpokoa da, eta nazioarteko zuzenbideak gaitzetsi egiten du. Ezin dugu ontzat eman, beraz, Espainiako 150 ontzi baino gehiago arrantza lanetan ibiltzea Saharako uretan. Europar Batasunak Marokorekin sinatutako akordioari esker. Los próximos días saldrán 37 barcos de Canarias hacia lo que representan los caladeros de Marruecos, los caladeros de Marruecos, los caladeros de Marruecos. Gatazka baten aurrean gaude. Eta gatazka hori garai batean Marokok lurralde batzuk okupatu zituelako sortu zen. Gatazka hori konpondu beharra dago. Eta konpontzeko bide horretan, jakina, zain gaude negoziazioek ze bide hartuko duten ikusteko, edo lurralde bati ze estatus emango zaion jakiteko. Auzokoen artean adiskidetasun harremanak sortzea Saharako herriaren kontrako ekintza dela esatea, interpretazio makurra dela uste dut. Horrek ez dio elkarrizketari lagunduko. Espainiak alde guztiekin hitz egiten jakindu, Saharako herriaren alde agertuz beti, eta Saharako herriak daukan autodeterminaziorako eskubidearen alde. Hori guztia defenditu beharreko tokietan defenditu du. Europan eta Nazio Batuetan. Espainiari inoiz baino jaramon handiagoa egiten zaio, inoiz baino pisu handiagoa daukalako. Eskerrik asko. Yo creo que tiene suficiente, ¿no? Gracias. Gauza asko egiten dira, behin baino gehiagotan, nazioarteko zuzenbidearen izenean, eskubideen defentsaren izenean eta abar. Baina zu gauza horien guztien biktima zara beti. Eta azkenean, zure alde jartzen direnak oso gutxi izaten dira. Orduan pentsatzen duzu, nola egin digute hau? Nazio Batuetako behatzaileak gorabera, Marokoko indarrek ia giza eskubide guztiak urratzen dituzte. Lurralde hauetan, kolonialismoa ez da iraganeko kontua, gaur-gaurkoa baizik. Kofi Annanek 21. mendeko anakronismoa deitu zion, eta amaitu egin behar du. Mahayut eta Mohamed bi ekintzaile dira, konpromiso handikoak. Ezkutuka elkartzen dira, Dagla hiriko giza eskubideen urratzeak idatziz jartzeko. Biek salatzen dute Minursoren utzikeria, zarraparra handirik gabeko errepresioaren aurrean. Herrialde gehienek, Espainiak adibidez, isildu nahiago dutela diote frogak gorabera. Ez dute ezer ikusi nahi hemen, Saharan. Jan, autoetan ibili, baina Sahararrik ez dute ikusten. Mendebaldeko Saharan, zibilak bizi diren eskualdea ez dago Nazio Batuen babespean. Nazio Batuek gerra dagoen eskualdea bakarrik babesten dute, Mendebaldeko Sahararen mugaldea. Nazio Batuak hortxe daude, Minurso hortxe dago. Euren zeregina herritarrak babestea da, baina giza eskubideak urratzetik ere bai. Eta egunero hainbeste kasu gertatzen bada ere, eurek ez dute hitz bakar bat esan. Ez dute zelako gestiorik hasi, ez ikusiarena egin dute. Hori, Nazio Batuen aldetik utzikeria da. Ez dira euren zeregina betetzen ari. Hau da, zibilak babestea eta giza eskubideak zaintzea.
de los derechos humanos. Euskal Herriko gobernuak bai, Kanarietako gobernuak bai, Kataluniako gobernuak bai, denek, baina Espainiako gobernuak ez. Ez dakit Saharako herriari buruz zergatik ez duen ezer esaten. Bagoaz, Daglati, herri honen egoera dramatikoaren lekuko izan gara, baina Europan horri buruz ia ez dakigu ezer. Honen antzeko beste gatazka batzuen inguruan eztabaida handiak sortu dira, oihartzun handia izan dute komunikabideetan, eta neurri zehatzak ere hartu dituzte. Hor dauzkagu, adibidez, Palestinarren istiluak, Kubaiteko inbasioa edo oraintsuago Kosovoko arazoa. Baina nazioarteko zuzenbidea urratzea ez da aintzakotzat hartu Saharako gatazkan. Argi dago, kasu guztietarako ez dela neurri bakarra erabiltzen. Digamos que el problema reside en que el embargo mediático komunikabideak isiltzeko jarrera azkenean Sahararren kalterako izan da. Sahararrei ez zaielako benetan merezi dutena eman. Zergatik? Munduan inork ez duelako Sahararrei buruz behar bezala hitz egiten. No habla porque no saben lo que siente verdaderamente. Eta ez dute hitz egiten, ez dakitelako Sahararrek benetan zer sentitzen duten. Hasta hoy en día. Sarraskiak jasan dituzte, tratu txarrak, eta gaur egun ere jasaten dituzte. Eta inork ere ez du esaten gaur egun, oraindik Sahararrek era guztietako tratu txarrak jasaten dituztela. Marokoarrek euren erara eskuratu nahi dute, eta Marokorena dela esan behar dute derrigorrez. Kartzelan sartu ez gero, ez daukagu ez zelako harremanik gure familiarekin edo kanpoko inorekin. Ia egun osoa lotuta edukitzen gaituzte. 20 orduraino lagunari lotuta. Binaka lotzen gaituzte. Eskuak konela jarri eta lagunari lotuta uzten gaituzte. Gauean oso berandur arte. 3 edo 4 arte. Ia ez digute lorik egiten uzten. 2 edo 3 ordu baino ez. Oso goiz jaikitzen gara, egunero. Orain arrazoirik gabe atxilotzen dute jendea. Atxilotu eta epaiketa egiten dute. Legezkotasunik gabeko epaiketa. 2 edo 3 urteko zigorra ezarri eta kartzelan sartzen dituzte. Marokok
Pertsona zibilen giza eskubideak urratzen jarraitzen du. Eta nazioarteko komunitateak ez du ezer egiten. Mendebaldeko Saharara Marokoar asko etorri da. James Bakerrek arazoa konpondu nahi izan zuenean, 2003an, zera esan zuen. 1989 baino lehenakotik lurralde okupatuetan bizi dela frogatzen badu, edozein marokoarrek autodeterminazio erreferendumean botoa emateko eskubidea izango duela. Eta halere, Marokoko gobernuak erreferenduma egitea ez zuen onartu. Horrek zera erakusten du. Marokoko gobernua beldur dela erreferendumaren emaitza burujabetzaren aldekoa izango ote den. Behar bada, Marokoarrek ere Sahararren alde botoa emango dutelako. Marokoko gobernuak ez dauka usterik herritarrengan. Hori, puntu importantea da arazo honetan. Marokoko erregimenaren gehiegikeriak ez dira Sahararren kalterako bakarrik. Hona ekarritako etorkinak eurak, kolonizazioak gauzatzeko elementuak dira soil-soilik. Kostaldera eraman eta etxoletan jartzen dituzte, luzaro iraun ezin duen itsaskilari lanetan esplotatzeko. Azken helburua, Saharako arrantzalekua ustiatzea da agortu arte. Zer emango digu erregimen arkaiko horrek, monarkia absolutista horrek? Izu ikara sortzen du herrian bertan, bere semeengan. Hain handia ze, egunero hiltzen dira itsasartea zeharkatzeko aleginean. Ez dakite lortuko duten ala bidean hilko diren, baina etorkizun hobea nahi dute. Josef Marehum Europan babestu da. Marokoko zerbitzu sekretukoen gandik ihes egitea lortu ondoren Mendebaldeko Saharan. Europan, Sahararren aldeko ekintza batzuk egin ondoren atxilotu egin zuten. 1981ko suetenaren ondoren, Hassan bigarrena erregeak gerra zikina hasi zuen lurralde okupatuetan eta hartan parte hartzera behartu zuten. Josef, Marokoarra izan arren, ez zen izu ikaratik libratu. Marokora itzuli nintzenean, 1982an atxilotu egin ninduten. Estatuko segurtasun indarrek atxilotu ninduten. Handik gerora, 3 urte eta 4 hilabetean desagertuta egon nintzen. Denbora hori guztia, kartzelan egin nuen. Tortura ikaragarriak jasan behar izan nituen. Azkenean, gehiago ezin jasan eta amore eman nuen. Horrexigatik esan nion baietz eurekin lan egiteko eskaintzari. Berriro libre ibiltzeko aukera izateko. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tokkilna Allah.
2005ko maiatzean, Intifada sahararra piztu zen hainbat hiritan. Esmara izan zen haietako bat. Hementxe egingo dugu gure bideiako azken geldialdia. Poliziaren kontrola inon baino gogorragoa da eta ekintzaileak era guztietako errepresio neurri zitota bizi dira. Hirian sartzeko 3 kontrol igaro behar ditugu. Berriro ere kamerak ezkutatu eta turista izango gara. Smarako giza eskubideen aldeko batzordea, emakumeek osatzen dute gehien bat. Najatek, ekintzailerik gazteenak, oneraxe azaltzen digu egoera. Emakume sahararra gogor lehiatzen da bere herriagatik. Munduko emakume guztiek egiten duten bezalaxe. Emakumeok gauza asko egiten dugu, ekintza asko. Intifadan behar bada gizonek baino gehiago. Agintari marokoarrek erabat bakarturik dauzkate. Isolamendu hori apurtzeko euren ekintza guztiak interneten bidez zabaltzen dituzte. Intifadako ekintza guztiak filmatu eta beste herrialde batzuetara bidaltzen ditugu zabaltzeko. Horrela gero eta jende gehiagok izango du gure borrokaren berri. Egunero atxilotzen dute hainbeste gazte, mutil eta neska. Komisaria edo kuarteletara eraman eta 3 edo 4 egunean edukitzen dituzte. Edo kartzelan sartu eta urteetako zigorra jartzen diete. Ez da oraingoa bakarrik, berdin gertatzen da 75 geroztik, baina egoera gero eta larriagoa da. Marokon interesak dauzkaten enpresa espainiarrek eta haien inguruko komunikabideek Saharako albiste guztiak isiltzen dituzte. Horrek kalte larria egiten die bertakoei. Najatek badaki esi hori apurtzea zaila dela. Batez ere ia ez datorrelako kazetaririk bertaraino. Kazetariren batek gugana etorri nahi duenean, heldu eta bere herrira itzultzeko esaten diote. Hemen ez daukala zereginik eta. Horregatik inork ez daki ezer guri buruz. Horixe da arazoa. Ez dute ezer ikusi nahi, begiak ixten dituzte. Eta guk horren aurrean ezin dugu ezer egin. Indar handiak daude hor bitartean, interes handiak, eta ez dute gai honi buruz ezer argitaratzerik nahi. Europako batasunak ezin du ezer esan Marokok mendebaldeko Saharan egiten dituen gauzei buruz, Marokok nahi ezpadu behintzat. Etorkin subsahariarren fluxua kontrolatzeko edo gelditzeko giltza daukalako. Eta Europarantz doan droga trafikoa ere bai. Karta hori esekin jokatzen du Marokok. Europak esaten dio, zuk lagundu guzu honetan, eta guk ez dugu txintik egingo mendebaldeko Saharan gertatzen denari buruz. Lagundu egingo dizugu. Marokok orain beste karta bat ere badauka gainera, terrorismoaren kontrako gerra globala deitzen duten hori. Espainiako gobernuak jarrera argia izan behar du Saharako arazoari buruz. Espainiako parlamentuak Sahararren autodeterminazio eskubidea onartu zuen, eta gobernuak hori errespetatu egin behar du. Hemen, fronte polisarioko banderak pintatzen dituzte. Asko daude. Kalean? Kalean, etxeetan, leku guztietan. Sahararren bandera da. Fronte polisarioko bandera asko dago. Atera argazkia.
Garrasia Saharatik. Zuen herrialdeetako jendeari laguntzeko eskatzen diogu. Gure burujabetza eta askatasuna lortu arte, aurrera jarraitu ahal izateko. Gerrako urte guztiotan gertatu denak zera ere erakusten du. Marokok ezin diola arazoari irtenbiderik eman neurri militarrak soil-soilik erabilita. Gauza bat eskatzen badugu eta hartarako eskubidea badaukagu, guk edo beste edozein herrik azkenean lortuko du, oztopo guztiak gorabehera.